moten dute elektronika. Guk hemen zentro honetan daukagu elektronika ertain mailako eta goi mailako elektronika. Lehen sartzen nintzen programazioa betikula ze programazioa ikusten genuen eta ikusten dugu. Baina ze lantzeko eta lehenengo programazioa izaten da puru eta aspergarria. Mogoai nik zetune bazan orain dela 2 urte. Mogoai robotakaz lortzen dugu programazio hastapen hori edo azikera hori errezago izatea. Mogoai robota Barakaldon diseinatua dago eta elektronika hemen montatzen da. Egina dago, guk diseinatu dugu erraminta bat bezala ikasleentzat programazioa ikasteko. Nahi dugu programazioa ordenadoretik atera eta mundu errealera eraman, ez? Ditu motor batzuk mugitzeko, ez? Sensoren baloren arabera motorra mugitzen ez, ez? Mikrorobot bat da eta sensore batzu ditu mundu errealean interaktuatzeko. Lehenengo programatu behar da, programa moguin sortzeko. Horretarako 2 programa egin behar ditugu. Lehenengo mogui bateratu eta gero bestea bere modulua aurkitzeko. Eta zenbaki edo izen bat ipini. Agindu batzuk sartu behar diogu moguai guztiak ulertzeko. Mapa bat lortuko dugu eta komunikazio bat establitzeko. Portu USB dekogu, ose plaka bat da. Hemen informazioa sartuko dugu eta hor datuak sartzeko. Hau, oztopo bat aurkitzen duenean, beste moguai bere bidea jarraituko du. Ikastetxeetako bereziki, baina baita ere unibertsitateetako. 3 era daudez programatzeko, nivel bajuenetik, izan genezakez, altuen eraina moguai bidera, ez? Ideia sortu zen gure nagusietatik, unibertsitatean zeuden eta robotika ikasten hasi zienean ikusi zuten behar bat zegoela. Ez zeudela mikrorobotak errez programatzeko eta errez ikasteko. Lehen programa zehatz bat ikasite nahiko astuna egiten zen, lehenengoko hileetan. Ostera orain programazio ondo hartzen dago, oso ikusgarria dela.